irain gordinak aurkitu genituen, baina ez gehiegi eta aurre ikusten genuena baino gutxiago. Ordea batez ere diskurso sexista konplexuagoak eta bi motatakoak. Alde batetik emakumeen ekintzak, ahotsak edo ezaugarriak gutxitzen dituztenak, askotan modu ambivalente batean eta ezaugarri estereotipatuak erakutsiz, eta bestetik eta hau medio guztietan agertu zen, eta nik uste dut hori dela pues ondoriorik importantena, genero injustizia eta desberdintasunen ukazioa modu orokor eta edo parzialean. Horren ondorioz, berdintasuna eta eraldaketa soziala bultzatzen dituzten ekintza, mugimendu eta instituzioei legitimitatea kenduz.